Irungo udalak Irunbiren bitartez Nasipa enpresari egokitu zion oinaurreko 92 etxebizitze laguntzeko promozioa, zer da hemen gertu duena? Bueno, hemen gertatu dena izan da hori etxeak enpresa horri adjudikatu zioten eta VPOak jasotzaileak, pertsonek, beraiek fiantza bat jarri zuten diru bat, ezta, etxea egiteko eta bitartean eta abal bat egin bidez, eskatu zuen kreditu bat, Kutxabanken etxea abestu, ezta, hori normal. Orduan kontua izan da, beak ezin izan duela abalarekin jarraitu eta etxea itzuli nahi izan du. Baina, orduan logiko nahi izateke firantza itzultzea. Orduan, Irunbik ziurtatu zioten, inoak kasu gabe, diru itzuliko ziotela eta dana konponduko zala. Baina, noran Nasipa enpresa porrot egin du, orain hori hartzeko dunen konkurtsan dagoen, neska hau topatzen da, daukala kreditua zorra beraiekin ez diotela dirurik emoten, baina ez daukatxei. Beraz, etxe ez dauka, berak eskatutako kreditua hor geratu da, berak jarretako dirua momentuz ez du ikusi, eta gainera Kutxabankek erreklamatzen du. Zer bateko zubi kreditu hartzak gara? 30.000 eurotako izan zen, eta da hori diru hori da, berak berai eskatzen diotena, berak Irunbiri entregatu zuena, babes ofizialeko etxe bat, jasotzeko berak ezkoarekin du, ez du etxea jaso, baina ere ez diote dirua itzultzen, ez diote eskuatzen dira hori nola Nasipa enpresa horrek, porrot egin duen, eta kontua da hori, babes ofizialeko etxe bat izan da, gautuko litzateke, hor, edo udalak, edo Irunbik diru hori itzultzen. Bera, jarretako dirua, ezken fina. Bitxia da, babes ofizialeko etxe bizitzak izanki, alako babesgabetasun egoeran aurkitzea, ez da? Claro, hori da arraza. Normalean babes ofizialeko etxe bat no, hor daukazu, Eusko Jaurlaritza, teorian, zure gain, zure defentsa egingo duena, baina kasu honetan ez, kasu honetan berak dirua jarri, Eusko Jaurlaritzak ez udalak ez inor hemen ez errez esan, bereak dirua galdu, hartzeko den enpresa hortan noizbait kobratuko dut, baina inor ez du ardurarik hartzen, baina berari bai eskatzen diote dirua, hortarako bai. Bien bitartean, Kutxabankek, kreditu horri esker, interes batzuk ere jasotzen ari du. Claro, kreditua jasotzen ari du, eta eskatzen du demorak eta olako gauza, bitartean behar, gainera, jaso ez duen zerbitzu bategatik, behar, babes ofizialeko etxe bat ez dauka. Hori dela medio, Jose Antonio Santanori, Irungo alkatea eta Irunbiko presidente benean ere hartutak eskatzen dizkizu. Bai, hori da. Gainera, hor dago 600.000 eurotako fidantza bat Nasipa enpresa horrek jarri zuen hau dela. Beraz, guk eskatzen duguna da diru hori, enpresa hartzeko den konkurtsan baldin badago diru hori hartu, eta justo Irungo kasuan eta beste kasuetako jendeari dirua itzultzea, eta bintzat bere bizitzarekin jarraitu izateko, beraiek eskatutako dirua berreskuratzeko. Gogoratuko dugu, babes ofizialeko etxe bizitzako baldintza hauek, kreditu eta baldintza hauek Irunbik jarritakoak, ez direla bakarrik oinaurreko funtziontarako, bigarrenerako baizik eta portzenazioentzako ere. Hori da, eta portzenazioan egiten diren etxentzako, kasu hogetan zer gertatuko da, berdina gertatuko da, enpresa berdina da bil etxeak egiten, nori izan daiteke, babes ofizialeko etxeak hartzeko den konkurtzen dagoen enpresa batek, baina, zer nolako historia, non dago babesa? Ez babes ofiziala bakarrik izenean dago, porque benetan ez dago inolako babes ofizialik. Hemen inolako erakunde ofizialik ez du babestu pertsona hauek, eta ez die beren dirua itzultzen, eta gainera, beraiek zorretan daude. Jaso ez duten zerbitzu publiko batengatik. Hori dela eta, halako egoeran aurkia daiteken edo hori, deialdi egiten duzue, zuengana jotzeko. Bai, hori da, dakagu, alde batetik telefonoa, 688-622-3 gero, emailez, stopdesahucios@gmail.com emailean, edo bestela, kale nagusiko bostean dagoen erletxe lokalean, ostegunero 11:00 ordu batetara. Hori da, horrekin geratzen gara, mila esker.